Nik ilusio zeltzen diot kanpaina honi. Egia da, bi emakume gaude, lehen lerroan, lehenengo aldiz, eta hori berez berri ona da, bestela ikusten den ez dena ez delako existitzen, hori berez berri oso ona da, baina bai aipatu nahi nuke, leheno hasieran esan dut, ez? Belaunaldi berri bat, konpromisoari eusten diona, erantzunkizunez heltzen diona erronka honi eta ilusio handiz, eta ariketa demokratiko bat egitera goaz. Ariketa demokratiko horren aurrean guk konfiantza handia daukagu jendeak badakielako, herritarrek ezagutzen dutelako zein den Eusko Alderdi Jeltzalearen ibilbidea azkeneko 40 urteetan, zailtasun guztia gaindituz gure lurraldea oso maila onean jarri duena, kokatu duena, eta Gipuzkoarrek ere ezagutzen du zein den EH Bilduren ibilbidea eta zein izan den bere ekarpena azkeneko hamarkadetan. Ariketa demokratiko horren aurrean guk konfiantza osoa daukagu orain arte egindako ibilbidean, akatsak akats, baina asmatu dugula gure erabaki estrategikoetan, bai industriaren aldeko apostuan, bai gizarte babesaren apostuan, bai giza eskubideen aldeko apostu horretan, eta konfiantza bera daukagu herritarrengan pentsatzen dugulako, beraiei dagokiela erabakimena, eta ariketa demokratiko horren aurrean, gu prest gure honena emateko.